Zehazki greba hau hasten da Frantzian, Frantziako gobernuak bere kontrarreforma neoliberalaren baitan neurri batzuk hartu nahi ditu, eta daukan neurri zarretako bat da erretreten inguruko erreforma bat egitea, ez? Da erreforma orokor bat, eta horrek ukituko ditu sektore guztiak, eta egia bada ere, abenduaren 5eko deialdia egin zenean, ezin zela jakin ze edadura izango zuen greba orokor deialdi bat egin zen, baina, joan dira gauza gertatzen, eta nik uste dut, sektore guztiak, funtzio publikoan lan egiten dutena, funtzio pribatuan, eta baita ere oroar, Frantziako jende xea, Frantziako gehiengoa jabetu dela, hau zela, izugarrizko atentatua duintasunaren kontra, eta joan da berotzen. Oso deigarria izan da, Radio Francen, Frantziako irrati publikoen taldean egin den greba, egin zen greba orokorraren aurreko astean, aste osoko greba bat Frantzian gehien entzuten den irrati talde horretan, astelehenetik igandera, hori izugarria da ez, eta ez hori bakarrik greba orokorraren egunean, greba orokorra egin zuten horretaz aparte, baina atzo berriro ari ziren eta gaur ere bai justu ere, pakete hauen guztien baitan, hor ere doikuntza plana daudelako eta 200 langile baino gehiago kaleratu beharko direlako, ez? Nik uste dut, gertatu zitzaion bezala jaka horiekin, Macron ez dela jabetu, jende guztiari jaisten baldin badizkiozu bizi baldintzak, eta honetan sartu ditu, bai inkluso justiziako langileei, ala poliziei, aukera handia daudela gauzak oso gaizki ateratzeko, ez? Eta gaur da eguna, garraioan esaterako, bai SNCF, baina baita ere Paris inguruko garraioan aritzen direnek, 6. greba eguna daukate, eta tren zerbitzu asko daude, 10%ra iristen ez direnak egun hauetan guztietan. Nik pentsatzen dut, badaudela gauza batzuk aurretik pentsatuak eta beste batzuk kasualidadeak, ez? Baina garbi dago esaterako kazetarien eta zehazki zerbitzu publikoko kazetarien lana zein den, ez? Eta da, ulertzea zerbitzu publikoan lan egiten duen kazetari batek, dauzkala gainontzeko kazetariek, baina askoz lan baldintza hobeak, ulertu behar duela norentzako ari den lanean, ez? Eta norentzako lanean aritzeak, Radio Francen kasuan esan nahi du, errealitatea humoretik aztertzen duen lagile bat baldin bazara, humorean finibili behar zara, baina baita ere finibili behar zara, konturatzean zer esan nahi duen, zuk zure lana egiten duzunean, zure entzule askoren lan baldintzak okertzea, ez? Adibidez, ez? Hala, zu trengidari bat baldin bazara, ulertzea, agian zeure eskubideak ez direla zalantzan jarriko, baina zuk egunero garraiatzen duzun jende horren eskubideak jarriko direla zalantzan, ez? Azkenean, nahiko paradoxikoa da, Frantziako gobernuak orain abian jarri nahi duen erreformak, erreforma hori burura eramango balu, Frantziako erretreten sistema izango litzateke gaur egun, eta Rajoyren erreformaren aurretik Espainian dagoenaren oso antzekoa. Puntukako sistema deitzen diote, eta azken batean esaten ari direna da, ez dela kasuz kasu aztertuko, orain arte aztertzen zen bezala, ze baldintza dauden lanpostuetan, ez? Lehenik eta behin, jendea jabetu behar dela, egin diren lan erreforma guztien emaitzak, zer ikusia izan duela jendearen lan baldintzak okerragoak izan direla, eta beraz, bizi baldintzak, ze jende xeak aberastasuna lortzen du lan egin da, okerragoak izan direla, ez? Eta erretreten erreforma honekin hori egin nahi da, ez? Mehatxua, Europa guztian da, adin piramidearen aldaketa batengatik, demografia aldaketa batengatik, ez dagoela dirurik erretretak ordaintzeko, ez? Baina beste gauza batzutarako dirua badago eta soberan, eta orduan, galdera da, zergatik egiten ari diren hau guztia. Eta funtsean, nahi dena da, ez hainbeste gaur egungo erretretak ukitu, baizik eta bizitza guztiko lana okerragoa izan dadila, lehia handiagoa egon dadila jende txiroaren artean, eta lan okerragoak egin ditzagun baldintza okerragoetan, eta hori da, martxan jartzen ari dena, toki bakoitzan dagoen legedia egonda ere, ez?